eta Busturialdea Uribetik, Onintze Oleaga, Joseba Gezuraga, Idoia Fernández, Endika Montes, eta nola ez, Josu Unanue. Txalo bero bat guztientza. Azken agian ez dute aurkeztu behar. Para afrontar ese cambio de modelo que Bizkaia requiere, para aglutinar el trabajo de EH Bildu, un referente de las luchas sociales. Un fuerte aplauso fuertísimo para nuestro candidato a diputado general de Bizkaia, bermeano, Josu Unanue. Bueno, lehenengo eta behin eskerrak emon, eskerrak pentsatu denoi, azken finean, hemengo protagonistak ez gara batzutan hemen gaudena, baizik eta pentsatzen dut hemen kanpo egoten garen nope bai, eta leku askotan gaudenak, ez? Eskerrak Arantzari, Meritxeleri eta Zierreri, ze entzundako berbak beti kontuan izan beharko dira. Egia da, urriaren 25ean hasi ginela, Euskal Herriko Unibertsitateko Paraninfoan egindako aurkezpenen ondoren lanean. Utzi barik aurreko lana, ze lanez. Horretik eskerrak nahiko nuke ematea baita murgilduko zarien edo zareten guztiei esker beroenak hilabete hauetan puntuz-puntu alorrez arloz EH Bildukin bat eginda Bizkaia barria eraikitzeko lanean egon zareten guztiei ekarpenak egindu zuenei, proposamenak egindu zuenei da zelanez konpromisoa hartu duzuen guztiei. Ongietorriak eta eskerrik asko Bizkaiko zerrendakideak. Hemen zaudeten guztioi, gaur ona etorri zaren guztioi, baina zelanez gaurtik gora hartuko duzuen konpromiso horri bebai. Zelana hasi da eta lanean hasi gara, lan asko daukagu, konpromiso daukagu. Guk herritarron Bizkaia gure dugu. Guk argi izaten dugu, bizkaitarron garaia dala, Bizkaia bizkaitarrok ero herritarrok osatuko dugula. Hoy estamos presentando en Bilbo, en el mercado de Sánchez, las personas, mujeres y hombres que integran las listas de EH Bildu y que próximamente concurriremos a las elecciones forales de Bizkaia, el próximo 24 de mayo. Personas dispuestas a trabajar sobre la base de un programa con la que vamos a acelerar el cambio para Bizkaia y que Bizkaia, desde luego, lo requiere, necesita. Porque algunos han gobernado durante décadas y son incapaces de mirar y trabajar para las personas y por las personas. Esa es la gran diferencia. Su modelo de gestión y ideario han caducado. No sirven para sacar a Bizkaia de la situación de crisis que parece. Necesitamos cambiarlo todo y decimos claramente, hay que invertir en las personas, hay que creer a las personas. Esa es la Bizkaia que queremos. Vivimos una gran crisis, una crisis que tiene todos los epítetos y todas las calificaciones posibles. Bizkaia está sufriendo una crisis económica y social muy fuerte en los últimos 4 años. La tasa de paro supera el 20% en algunos eskualdes, en algunas comarcas, y nos están rodeando situaciones de pobreza y exclusión social que todos sabemos. Mujeres y jóvenes son quienes más padecen esta precariedad. El drama de los desahucios han marcado a sí mismos los últimos 4 años. Ese sería un titular de esta crisis que dicen que es de todos. Yo creo que no es de todos, que lo han creado otros, pero que lo estamos sufriendo la mayoría de los vizcaínos y las vizcainas. Krisitik ateratzen ari garela errepikatuz, eta hori behin eta berriro errepikatzen dute, badirudi antza, gure dutela guk hori sinestea. Kea saltzen ari dira, ilusio faltsuak, hori da krisi ordukoko sasoiak gogoratzea. Kasuri txarrenetan, pentsatzen dugu, horren mezuaren atzean, badagola jendartea baretzeko gogoa. Jendartea otxandu eta betiko moduan gutxi batzuen interesak babesteko gogoa. Helburu dutenak argia, azken finean nahi dutena da euren politikaekin jarraitzea.
Horren aurrean, Bizkaia Barria ehuntzen ari gara, lantzen ari gara, josten ari gara. Lanean ari gara horretarako, ez bakarrik EH Bildu bera, ez bakarrik gu. Zelan ez, behar izan dugulakon, eragile guztiekin kontatzea, eragile sozial, sindikatuak, eragile ekonomikoak, gazteak, emakumeak, ezinbestekoak gara guztiok eraldatzeko. Egoera honi buelta emateko, denon artean lortuko dugu, argiokin, guztion indarra behar dugu, argi daukagu behintzat. Lau ardatz ditu Bizkaia Barriak, lau ardatz ditu EH Bilduk proposatzen duen bide horriak. Oso argi azaldu dute kideak, aurretik hitz egin duten kideak. Bat, inorrez dadila bide bazterrean gelditu. Bizkaitar guztiek bizitza duina bermatu behar dugu, bizkaitar guztien bizitza duina beharrezkoa dugu. Bigarren ardatza, bizitze ona dugu helburu. Ez erretu batzuk esaten dute bizitza onarekin, ez, el buen vivir. Gure egitura sozioproduktiboa eraldatu behar dugu, argi. Hirugarrena, transizio horri ekiteko baliabide ekonomikoak ezinbestekoak ditugu eskura izatea. Horregaitik, argi izaten dugu baita, gehien duenak gehiago ordaindu behar du. Finantza sistema propio eta publikoa behar dugu, denon mesederako. Hay que garantizar para todas las vizcainas y vizcainos el que podamos vivir dignamente, cambiando para ello nuestra estructura socioeconómica, en base a los recursos económicos que surgen de la reforma fiscal, para que cotice más quien más tiene, quien más gana, y en base a un sistema financiero propio y público. Eta azkenik, laugarren ardatza, buruzabetza. Buruzabetza behar dugu. Dena erabakitzeko eta dena aldatzeko. Vamos a llevar Bizkaia hacia la vía vasca. Esa idea tan revolucionaria para alguno, esa necesidad que tenemos todos como respirar. Buruzabetza, buruzabetza norberan gantzatzen da. Gutako bakoitzaren konpromisoarekin hasten da Euskal Bidea. Bizkaitarra konpromisoari heldu beharra daukagu. Gatazkaren konponbidearen alorrean ere modu ordenatuan, baina betiko lortzeko Euskal presoak Euskal Herriratzea, etxera ekartzeko guztiak. Azkenean, azkenean, pertsona askeak osatzen dugu herria, eta herria askea izango bada, pertsona askeak izan behar gara. Nuestra propuesta, y como base, y la ofensiva sociopolítica que proponemos, van a hacer imparable el cambio de Bizkaia, porque lo que propone EH Bildu es una dinámica de relaciones con la ciudadanía, sobre nuevos cimientos, como no. Una alternativa que acelere el final de un modelo que ya no se puede ni sostener, ni queremos que se sostenga, simplemente queremos cambiarlo. Gure herrialdean, hamarkadatan instalatu den eredu injustu hori, lehen bai lehen bukatu behar da. Ilusia berpiztu behar da, beste Bizkaia bat posible delakon. Guztiz beharrezkoa da aldaketarako indarra batzea. EH Bilduk politika egiteko beste modelo bat, edo beste eredu bat dauka. Eta alternatibak bilatzen duenean beti maiganean jartzen du. Zoritzarrez, aurrean beti izan ditugu PNV, PSOE, PSE, ero PP, bardin zaigu. Beti bat eginda horreri ezetza emateko. Hain justu horreiti badakigu guk emandako alternatiba hori dala bidea, hori dala behar dana. Horregaiti diogu, herritarron ordua heldu dala, bizkaitarron garaia dala. Para cambiarlo todo, que lo entiendan, den aldatzeko, argi. Gu prest gaude, datozen lau urteetan, eraldaketa sozial eta politikoa sakontzeko. Horretan, lan egingo dugu. Batu gaitez, eta ideia batekin, eta lehen esan duelez, beti gora, baina albadan eskerre egin da beti, ilusio eta eskatasuna. Ziur gaude, herritarron Bizkaia aldala egin. Herritarron Bizkaia eta bizkaitar osoak, bizkaitar guztiok osatuko duen Bizkaia hori. Horregatik,
Gora herritarren Bizkaia. Gora Euskal Herri askatua.